Kaixo lagunak, zer modu zaudete? Beno, gaur, ipuin polita hau kontatuko dizuet, elur panpinaren txapela. Mendian, elurra ari du, dena zuri-zuri dago, hotz handia egiten du, eta elur panpinare, hotzak dago. Eta negarrez ari da, txoritxo bat doa ondora, eta honela esaten dio. Zer duzu elur panpina? Ez du txapelik, eta hotzak nago. Egon lasai elur panpina, itxaron pixka bat. Txoriak nekaneren txanoa ikusten du. Nekaneri burutik txapela kendu dio, eta badoa, Nekan eta Jon harrituta daude. Ekarri txapel hori, esaten du Nekanek. Aizu, txapel hori ez da zurea, esaten du Jonek. Txoriak txapela ipini dio buruan elur panpinari. Orain ez da negarrezari, oso pozik dago. Eskerrik asko txoritxo, orain ez zut otzik. Nekane korrika joan da txoriaren atzetik, panpina ikusi du eta txapela kentzera doa. Ekarri txapel hori nirea da eta. Ez kendu mesedez, hotzak nago. Bai, hartu bat txapela, baina ez galdu, ez dut galduko. Orain, elur gutxi dago mendian, berde-berde dago dena, Nekanek bere txapela ikusi du. Ikusi, nere txapela men dago, eta panpina? Desagertu da, baina zure txapela utzi du, esaten dio txoriak. Eta hori alabazan edo ez bazan, sar dadila kalabazan. Eta atera dadila Gasteizko plazan.